Y epa uno ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Tales of Esire eraztunen jaunaren historio bat, eta kasu honetan izango gara hobbit bat, hobbiten gauzatxoak egiten. Eta bar, eta uste dut erlazatzeko joko horietako bat izan daitekela, eta bueno, ikusiko dugu ze gertatzen den. Beraz, aztera goaz. Eskualdea, hirugarren edadea del agua, 50.000 milia. No, a ver. Vale. Rakak, zer gehiago. Honekin aurra jarraitu dugu. Lasto Txapel. Oh! A ver. Ez dago Brandi orain. Orduan izango gara Bolger. Bai. Lasto Txapel Bolger.
Vale. Bueno, izan daiteke Bilbo itzuli eta urte batzuk geroago. Vale, ez gaitezen gure abenturarekin. Bai. Gana pie. Bolore. Vale. ¿Dónde saltos? Brinda golako. Kotxoka sustituan. Hau gure zuloa izango da. Handik ez. Gure etxean nahiko handia da, gauzak den moduan. Begir hemen. Zuloaren sarrera. Leku handia usugalde izango da. Vale, hau ez da sukaldea. Hau izango da, bueno, pizkanaka. Hau. Motxilan gordeko dugu. Goazen orloren gana berriro.
Aprobetxategi. Bai. Igora janaria. Ah, vale. Beste tekla bat dela. Bigarrengo saria, pipinia hau asko gustatzen zaio. Egunero. A ver. Oso ondo, drogoi berdea. Hala, bagoazen. Errodun da bat. Dragoi berdea. Koto.
Mendebaldeko zonaldean gaude orduan. Betiko gauzak. Buruzoin maltzurrak. Vale. Vale, bada espada, ni galtzen naizela. Vale, oraingoz ezin dugu beste pertsona batzuekin hitz egin. Hemen arrantzan. Eta esto txapel bolger. Izango gara.
Vale. Nola arrainak inosoak direla, nahi hau zara da. Vale, arrantza egiteko. Arrantzaren ametu izan da gauza bat. Bueno, ongi dago erlazatzeko batzutan. Horreko dugu. Hartu behar ditugunen ziru. Vale, jogatu behar da horrekin. Eta hirugarren bat. Vale, guren da biziko arrantza. Vale, jarraitu ezagun. Barkai da zuen mapan asko giratzagatik, bestera galduko naiz. Jarraitu ezagun dragoi berderantz.
Bueno, horrela ere bagoa zonaldea ezagutzen. Zulo polita. Hemen dagoela. Delphi. Vale. Beste aldera orduan. Delfinia. Hor dago Delfinia. Digamos. Es...
Pizkanaka. Ezin dugu marka bat jarri edo. Alderantzizko bide hartu du gara. Hemen. Bai. Hobbitak. Bueno, ni galtzarena jokoetan klasiko bat.
Goaz eman etzera. Hau da eman beharko dugula buelta horra joateko. Zera saltzeko bidea. Bueno, ikasi beharko dugu pizkanaka.
Vale. Tiriri. Man. Beti erratzen naiz bidez.
Hemen dikuera. Ea topatzen ditugun. Vale, hemen ez. Goazen landareak apur bat ureztatzera eta gauza horiek egitera. Vale, hemendik bai heltzen gara gure etxera.
Vale. Oh. Janaria prestatzen. Guazen arrantzara, hemen etxazpian arrantzatu dezagun.
Nori zen? Nora eta Fosco. Nora. Bai.
Ja, me nola azten da, hau. Ah, vale, men. Eta platerak non dauzkat orain. Conforme. Ba, beno lagunok, hau izan da dena lehendabiziko ordua eta minutu batzuk jokatuta, espero dut gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur.